Bueno, ba, egunon, eta ongi etorri guztioi. Grisa. Grisa da porlana. Grisa errautsa. Grisa zaborra. Grisa gaixotasuna. Grisa kea eta grisa kutsadura. Grisa da etxipena. Grisa batzuek ekarri nahi diguten etorkizuna. Errausketa da eskaintzen diguten bakarra. Zaborra eta errautsa beste aukerarik ez dagoela sinestarazi nahi digute. Etxipena saldu nahi digute. Etxi, egiten utzi, pasibitatean bizi. Grisa, etxipena, porlana, zaborra, kea, kutsadura, errautsa, gaitza, grisa. Kolorea. Etxipenaren aurrean etorkizuna aldarrikatzen dugu. Bizitzaren koloreak. Naturarekiko oreka. Arrazionaltasuna eta iraunkortasuna. Materialak ez dira zaborra. Materialek badute balioa, badute kolorea. Koloreak badu etorkizuna. Alaitasuna kolorez marrazten da. Osasuna eta itxaropena ere bai. Etorkizuna kolorez jantziko dugu. Osasunez, itxaropenez, konpromisoz. Etorkizuna edukiko dugu. Etorkizunean sinisten dugulako. Kirolariek ohituta daude erronkak gainditzera. Badakigu helburuak betetzea ez dela gauza erraza, ezina ekinez egiten dela. Gure jardueran bezala, gure bizitza pertsonalean ere erronkak gainditzea ezinbestekoa da. Errausketak bezala osasuna eta ingurumena kaltetzen dituzten tratamendu kutsagarriek, gure eta gure ingurukoen bizi kalitatea mehatxatzen dituzte. Errausketa bultzatzen dutenen argudioak ezinean oinarrituta daude. Ezin dira birtziklatze maila altuak lortu, zioten lehen. Birtziklatze maila altuak lortu arren, beti geratuko da birtziklatu ezin den zerbait ondoren. Ezina eta etxipena behin eta berriz. Baina gauzak ez dira horrela. Saiatzen ez denak nekez gauzatzen ditu helburuak. Gipuzkoar guztiok talde berean jokatu behar dugu partida honetan. Etorkizun osasungarri koloretsu eta itxaropentsu baten alde. Elkarrekin arituz lortuko dugu. Kultura eta sormena. Aurrera egiteko ezinbestekoak. Aurrera egitea ezinbestekoa. Ezin dugu etxipenean ezinari kateatuta bizi. Kultura daukanak badaki hori. Bilatzen ez duenak nekez aurkitzen du. Arazoek konponbidea daukate. Konponbideak bilatu behar. Aurkituko badugu. Konponbidea ez da berez etortzen. Kultura eta sormena etorkizunaren oinarri. Etorkizuna guk sortuko duguna izango da eta. Sinatzaileok Gipuzkoan errauste planta eraikitzeko proiektua bertan bera ustea eskatzen dugu. Eta bat egiten dugu Gipuzkoa Zero Zabor gizarte eragileak ekainaren 17an Donostian antolatu duen aire garbiak biran azan zero errausketa. Mosaiko erraldoia aldarrikapen festarekin. Etxipenean eta ezkortasunean oinarritutako etorkizun grisa albo batera utzi eta gure esku dagoena egin dezagun gure seme alaba, iloba eta bilobek merezi duten etorkizun koloretsu eta hobeagoa izan dezaten. Bueno, gu hemen gaudenuna hasteko, Ainhoa Hierbe, Joseba Tapia, Imanol Agirretxe, Jagoba Beobide, Odei Mendinueta, Jose Manuel Erasun, Juan Carlos Otero, Asier Izagirre, Ibon Urbieta, Oiana Blanco, Iñaki Errasti, Sarai Lizaso, Aize Zinkunegi, Imano Lubeda, Mikel Laskurain, Isabel Agirre Sarobe, Aitor Gorosabel, Jose Maria Agirretxe, Mikel Mendizabal, Jon Maia, Aitor Mendiluze, Jon Izagirre, Ibarrako Sokatira Taldea, Patxi Usobiaga, Aloña Galarraga, Maialen Lujanbio, Uxue Alberdi, Pello Zabala, Reyes Leiba, Paki Iradi, Julia San Jose, Ainere Tolosa, Andoni Sarriegi, Andoni Tolosa, Aitor Kalbillo, Mikel Troitiño, Pello Saizar, Aritz Arregi, Esne Beltza, Iñaki Apalategi, Edurne Ayuso, Eñaut Elorrieta, eta Asier Gozategi. Mila esker beraz. Ekainaren 17an Donostian.